begiratu atzean, hortzi mugak zutan, gure begien ¡Ostras, qué visto! ¡Grabatzen da ahora! zure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela, ditzagun beldurra. Todo el rato tú no tienes que sacar fotos. Bideo bada. Azkenak zate? Irene Lotor. Aurrera. Bideoa da. Pasatu aurrera. Aurrera egin, bideoa da. Gure